Bueno, eta San Ferminetan dena ez da besta, batzuek lan egin behar dugu. Eta pentsatu dugu etortzea Iruñeko kaleetara ikustera ze giro dagoen kaletik jendeari galdetzera, zertan ari den, zertara etorri den. Beraz, bagoaz, badugu mikrofonoa, kamera, faja edo gerrontzi hau ezkerrean, eta bagoaz, ikustera Iruñan ze giro dagoen kalean. Eta hemen Alexekin topatu gara, ez ditutzi pasatzen Alexek. Hemen dago aurren jolas gune hau antolatzen. Alex, zer moduz doa eguna, nekatuta, resaka aurpegia duzu, Bueno, oso nekatuta, agujeta asko, eta orain joan behar dut zezenarekin joaten, ere lana dut. Eta bueno, hemen asko nekatzen du familiarekin egotea eta aurrak. Baina, bueno, ongi pasatu ari naiz, la verdad. Nire lehenengo urtea da hemen lan egiten, San Ferminetan, eta oso ongi. Aurrek baute energia hauniz, ez? Guk baino gehiago. Bai, asko. Zein da, ez dakit, bada jolas bat edo aurrek gehien maite dutena hemengo espazio hauetatik? Uste dut saskibaloi bat bezalakoa dena, saskibaloi baloiarekin, handiakoak direlako, eta dira azkenak, hemen dagoela nola hilara bat, eta azkenekoak dira saskibaloiarenak, eta horrak nahi dute jolas hori jolastea. Hoi da, el más exitoso, eta zuri Alex gehien gustatzen zaizuna, porque badakigu zuk ere probatu duzula, orduen. Zuri gehien gustatzen zaizuna zein da? Bai, hori. Ere bai, saskibaloi hori. Bueno, Alex, utzen zaiztugu, zer du arte zaude hemendik? Hemen arratsaldeko bietan hau... Ja izten da? Bai, iristen da, eta gero boste erditan berriz irekitzen. Utziko dugu Alex gaiztoa, hemen, ni baino resaka gehiago duela. Así que, Alex, animo egunarekin, Bai, eskerrik asko. Aurkitu ditugu hemen bi gaztetxo, jolasean, oso ona gainera saskibaloian, nola duzu izena? Usue, ni Usue. Maili. Villanueva. Maili Villanueva, zertan ari zineten, hemendik? Bota bagoen dituen pilotak, saskibaloira. Jolasten. Bai, ari gara saskibatzuetara botatzen, eta badaude nivelak zailagoak eta errazagoak. Eta zuek top, zuek nivel honenean. Ni gainera jolasten dut saskibaloia. Ojo, profesional. Bai. Orden, etzen kasualidadea, justo grabatu dizugu sartzen. Orden, etzen kasualidadea. Zein da jolas gustokona hemendik? Hemengoa, probatu zuen beste jolasen bat hemendik? Bueno, joan gara, baina dago kola pila bat, orduan badaude gauza asko pila bat, eta oso divertigarria. Zer da San Ferminetatik gehien gustatzen zaizuen? Dena. Guztia, egia guztia dela, oso jai polita dela. Erraldoiak edo kilikiak, historioiek? Ez? Bai. Bueno, bai. Bale, eta orain zer egin behar duzu atxaldean? Ez dakit. Sobre la marcha. Bai, hori da. Oki, pues gure, bagoa sobre la marcha, así que usten dizugu, bale? Agur! Mila esker,
Gehiago, eta zuk zer jarriko zenuke San Ferminetan? Zer nahiko zenuke etortzea San Ferminetara? Pues, jartxa, bandak eta hori, eta jendea eta niniak jolasteko Txoko gehiago. txoko gehiago, relaxe, daukagu oportunitate gehiago. Ongi pasatzeko, kontua ongi pasatzeko. Eta euskara mantendu. Euskara mantendu, hortzen. Euskara mantendu zertarako. Ez galtzeko hizkuntza ez da. Bai, Nafarroainez bat idez da, ikastola eskaldunetan jartzen den. Pues... Darra. Bai. Erran haute futbol zalea zarela. Bai. Zein da Osasunako jokalari onena? Buimir. Buibir, argi eta garbi esan. Eta Oier Sanjurjo, Eta super. Oier! Ja ez dago baina. Oier. Oier! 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 Gure ikastolan lan egiten du, bueno, ja... Jubilatzen da orain, eta, bueno... Oier da oso ona, baina Budimir da ere ona. Baina agur, eskerrik asko. Eta hemen gaude, giroa ikusten, oinez txokora etorri gara, eta hemen kamiseten salmenta puntuan, ez dakit norekin gauden? Oianerekin. Oianerekin gaude, Oiane, ze giro ikusten da hemen oinez txokoan? Giro polita, euskalduna eta jatorra ez dakit. Momentuz oso giro polita.
Gaur hortzirala pentsatzen dut, jende gehien mugituko den eguna, ez? Bai, niri beste egunetan ez aitokatu egotea, eta 6an antza denez, naiz eta guraldi txarra izan, hemen jende desente zegoen. Eta bai, gaur betetzen ari da ja txoko. Eta bihar laun betea gehiago. Gehiago, bai. Zorionez ez duzu txandarik, bestan ikusiko zaitugu. Hori da. Kamiseten salmenta mugitzen da, ez dizut, egia erramar dut, ez dizut haunditz ikusi lanean, hori ere erran beharra da, nahiko lasai zine. Oraintxe topatu nauz duelako horrela, baino egia da asko saltzen ari dela bai. Oien, bakean utzi baino lehen azkeneko mezutxo bat. Zergatik etorri behar direk gazteak, oinez txokora. Garrantzitsua delako horrelako proiektuei bultzadatxo bat ematea, batez ere Nafarroa erdialdean, eta Faian tokatzen da urten Nafarro oinez, eta behar dugu mundu guztiaren atxikimendua. Erdialdean erein, hoixen. Uste dizugu hemen, lasai, Oiana, agur. Eskerrik asko. Norekin gaude, hemen? Inez. Inesekin gaude. Zertan ari zarete, Sanferminetan? Familia guzia etorri zarete? Hoize da, familian gaude. Egun geha bazkaltzen, elkarte batian, eta hoain hemen giroa ikustea. Giro ona, hortziral honetan? Bai, polita, jendetza, nabaitzen da ja jendea datorrela, biharko ja prest dagoela. Eta zuek ze plan datorren egunetarako? Bihar berriro bazkaria daukagu, ze beraik txaranka batean jotzen dute, eta hor egon beharria. Egia da Sanferminak munduko besta honena direla? Onak dia, bai, ez dakit. Bai, baina onak, bai. Azkeneko galdera, Iruñeko alkatea izango bazina, zer aldatuko zenuke? Zer jarriko zenuken hemen, edo zer kendu? Txondak, berriro jarriko dituzke. Eta kenduko dituzke, hori da, plazan jarri dituzten txeste txotna horiek. Hortxen, deklarazioak. Usten zaitugu lasai, bestan. Vale, ondo pasa. Orain, Ibai, fuera bromak, serio patu behar gara. Gaude hemen Puelloko alkatesarekin. Hori da. Bai, benetan, berdin, arratsaldeon bai. Eta konpainia. Bai. Iloba Natalia. Nor zarete? Txaro eta Natalia. Biak Pullukoak. Eta, zertara etorri zarete, zergatik baute iruñarrek alako, ezakit, honorea zu hemen egoteko? Daramagu egun osoa, etorri gara bazkaltzera, eguna pasatzera, erraldoiak ikustera, eta orain noski, oinez tokira, oso oinez zalea garela eta. Erran digute, zuen familikoak roten amairuko oso zaleak dira, horko oiek, Ibai, hor oiek. Gero erran digute kantatuko digutela, rotenekoa akapela. Beraiek bai direla roten zaleak, era bat, eta lotxatuak neska hauek, mesedez. Baina etorri gara, beraiek geldituko direz, amaiketan, bai txikia dugula eta agian joango gara, baina beraiek, baina Sanferminak bai. Ados?
Bueno, Polemika bizia Puellon, polemika ikaragarria. oso onak dira San Ferminak, baina Puelloko jaietan gure herrian eta, bueno, berezi. Eta gainera dira Santiagotan, Elizondon bezala. Así que baztandarrak inoiz ere ez dire etortzen gurera. Lanera bai. Hoxe, baina gu ez gara joaten ere, así que anda. Hortxe, azkeneko galdera serioa. Bai. Puellokoa beharrean, Iruñako alkatea izango bazina, zer aldatuko zenuke San Ferminetan? Aldatu, ui, pues... Gauza bat, jarri kendu, A ver. Agian orain jarritako toki honetan Gazteluen Parantzan jarri duten tabernatxo horiek nik enduko nituzke noski, baina hemengo alkateak jakingo du ze egiten duen. Mira. Enrique Maia dardarean, Horixe. aurrengo hauteskundeetan, badugu hautagai berria. Kontuz. Uste dizuegu lasai bestan, mi esker honiz, eta ongi pasatu. Ez horregatik, besuei. Erdi baztandar, erdi bilbotar batekin topatu gara. Ez dakigu zer den hobea, baztan edo Bilbo. Hombre, pues biak dira aukera onak, bai. Bilbo igual negurako eta baztan udarako primeran, bai. Eta niri gustatzen zait pilo bat Lizarraldea be bai, hori aipatu behar dut. Eta Bilbo eta baztanez gain, egia da Iruñekoak direla munduko festa honenak. A ber, harrapatzen banaute Bilboko aste nagusikoek, esango didate, ziziltzeko baino. Ez dute zer ikusiko, lesa. Baina egia da, San Ferminak oso politak direla eta oso giro ona dagoela, eta begiratu hemen, umentzako dagoen giroa eta aukerak dauden, aukerak oso ondo daude, bai. Zer da San Ferminetako onena? Ze gomendatuko zenion Bilbotar bati? Hemengo jendea. Iruñako jendea eta giroa eta oso rollo ona dago eta batzutan esaten dugu, pandemia eta gero geratu da, jendea geratu da pixka bat hori atolandratua edo tristea edo ezakit nola, baina hemen, San Ferminetan oso giro ona ikusten da eta jendea hori modu honean eta hori. Zein da toki honena festa egiteko? Toki honena, zure lagunen dauden lekua hori da. Zeona. Bai. Eta azkeneko galdera bat, hau bitxia, Venga, dale. Badago giri bat, saltatu nahi duela Nabarreriako iturritik, zer esango zenio? Pentsatzeko pixka bat, zentsu askorik eta igual alkola eta gero sentitzen duzu kapasa zarela, baino ez zara, kontuz ibiltzeko bai, ez du merezi, ez duela merezi. Bueno, giriren batek ikusten badu hau. Balkonin bezala da hori, bai. Balkonin not good. Not balkonin, here. Usten zaitugu, mi esker haundit. Zuei. Hemen topatu gara, ez dakigu norekin, nor zarete? Egoa, Itxaso eta Jargi. Eta nongoak? Irurtzungoak. Eta, Irurtzunen baino giro hobea hemen Iruñan, ez? Hombre, gaur bai. Bai, hori da. Baina Irurtzungo jaiak dira hobeak, San Ferminak baino. Hombre. Ari gara egiten inkesta hain zuzen, ea San Ferminak diren munduko jai honenak. Pues ya esan diztugu ez. Zer dute Irurtzungo jaiek San Ferminak ez dutena? Gure herria dela eta Iruña azkenean, pues ez. Baina, ongi etorriak gara beti hemen, Bai. Oso argudio ona ikusi duzuen bezala, bertakoak direla. Ze plan San Fermina botako? Lasai ibili. Ez dakigu lagunak diren, guztiz.
Agian hitz egiteko gauzak dituzte, zerbait esan nahi diozu? Igargi, mesedez, ateako zara, ez? Bueno, utziko ditugu, borrokan hasi direla, haien eztabaidekin utziko ditugu lasi. Guk gure egitekoa bete dugu, egin dugu beharraina, galdetu dugu jendeari, aber ze giro bazen, ikusi duzue, bueno, giroa, etzen guztiz txarra, eta guk hemen utziko dugu, goaz etxera, urtrago bat hartuta, eta ikusi duzuen bezala, Pamplonan giro txarra, baina Iruñean giro ona.